Bai, bigarren galdera. Administrazio eta finantza ikasketak eginak dituzu, eta zer esango zenioke azken urte hauetan lehen sektorearekin inongo empatiarik eta kolaboraziorik eskatu gabe eta bultzatu gabe, soilik elikagaien mundura negozio egitera etorri diren inbertsio fondoei, banketxeei, ez? Badago hor, sektore bat badago, lehen sektorea ez aparte, etorri dela elikagaien mundura negozio egitea. Zer esango zenioke? Bueno, nik ulertzen dut, norberak berea defenditu behar duela, ez? Eta, enpresa horiek berea defenditzen dute. Alegia lurrak behar dituzte, beren aktibidadea aurrera eramateko eta beren negozioan aurrera eramateko, eta hori defendatuko dute, eta alduten heinean hori zehatuko dute, bultzatuko dute. Gauza da, guk geronik konturatu behar gehala, gure lurraldea nolakoa dan, eta lehen sektoreak ze garrantzi daukan, eta batez be lurrak. Lurrak gehoza gehiago, interes oso handia dauka, bai guretzako, bai ganaduak bazkatzeko, bai ingurumena zaintzeko, eta hori defenditu behar da. Horrek zesan nahi du, ezin degula adibidez energia berriztagarririk egin? Ez du hori esan nahi, baina bai esan nahi du, adibidez, lur honenak ezin diela adibidez saldu edo negozio horietara bideratu. Hor, baldin bazegon ekoizle bat, baldin bazegon baserritar bat, pixka bat baitare hori babestu behar dela. Kontutan eduki behar dugu, guk hain txikiak izanikan ez dauzkagula handien baliabideak. Bai denbora aldetikan, bai teknikarien aldetikan, ez daukagu, ez dakit nola esan, baliabideak, ez? Azkenean legediaz, bai jakin dezakegu pixka bat, baina ez daukagu hainbesteko praktikarik, eta egunerokotasunean ez daukagu gure lanbidea ez da hori. Gure lanbidean egiten dugu lan. Baina, hor pixka bat ez dakit nora arte izango litzaken gure eskumena edo gure baliabidea. Hori pixka bat legediak egiten dienean, guk eskatzen dugunean nahizu lurrak eta kontutan eduki kontutan baitare zein zegon, zein gestionatu duen orain arte, pixka bat hori bestia interesatuko litzake. Azkenean ekoizle horrek ekoizte zituen produktua baitare gizarte osoarentzako zirelako. Kalidadezko produktu horiek baldin badie, gure ingurun daudelako. Eta baitare ingurumenari esten diogulako ingurumen hortan ekoizten dien produktua konsumituz. Orduan, pixka bat nik uste hor ziklo hori saiatu behar gala babesten. Bai, konturatu behar gala, azkenean ekoizleok aportatzen duguna edo ematen dioguna gizarteari. Eskerrik asko, Ima.